Mil esker, Frank, gurekin izanik. Emankizun untan egiten dudan bezalaxe, nire sakutik, ateatzen ditut, liburuak senpere eta liburutegi bat baita, neurri batez eta senpere. Matxin Irabola senpereko bertsularia liburua idatzi zenuen, garaian eta baita ere senperetik senpererat, begirada bat 20. mendeari. Ikusi ditugu jadanik eta Michelekin eta Austinekin bi gertakari larri senperek eta lapurdik bizi izan zituztenak. Bertze bat izan da ere bai, Bigarren Munduko Gerla, anekdota batekin. Naziak ere hemen ibili ziren laburtez, eta orduan oroitzapenak bederen bildu ditugu. Jendea hori da, eman zagun maniobrak egiten zituztela, alemanek erreotean, pilota plazan, eta ematen zituzten jendeak etzanita, eta horiek biraka, hola, eta senpertarrek hori ikusi izan dute, ikusi izan dituzte ere banderak, nazien banderak, pentsa, gure karrika nagusian, harrigarria da, eta holako ahabotsa handia egiten zuten beren botekin, eta hola, eta jendea izitzen zen pixka bat, eta izitzen ere hegazkinak pasatzen zirelarik, eta horroitzen dire ere, ikusi zutela behin hegazkin bat biraka ari zela eta gero lurreratu zela, erori zela bozkantoinetan eta han zapartatu zen. Eta hain zuzen, liburu honetan ere, lekukoak elkarrizketatu zenituen, baita ere aipatzeko gaueko lana, baina ez bakarrikan alde ekonomikotikan, baizik eta ere, Bigarren Munduko Gerlan, mugaz bestaldera pasatzeko ere, hemengo senpertarrek ere parte hartu baitzuten. Hori da, orduan bisos irabaztea ere, hori importanta da, hemen laborari egia, laborantzak izan du, eta importantzia bizikia handia senperen, laborantzak ematen zuena, eta soskuti, eta bisos izateko, trago baten edateko mezatik ateatzean igandetan edo, hor bazuten parada, eta gero lako historioak, eta gero Nafarroa hegoaldean eta iparraldean Baiona, hiri handiak, orduan hor bada Pasaia eta merkataritza iteko parada zinez ona da, hasteko karga handiarekin ibiltzen dakienak eta nahi duenak hola gauaz ibili, eta holako frango izan dire, familian denetan, uste dut, mutiko guztiak momentu batean egin zutela, sospitzat irazteko eta gero laguntza emateko ere denetik izan da. Mota guztietako gauzak pasatzen zituzten, batzutan autoak, hegazkinak ere desmuntaturik pasatzen zituzten, pieza bakotxa, batzutan ezakiten ze pasten zuten ere, eta gero, noapeite ere eman, igorri gauzak, eta gero berriz muntatzen zituzten, denetik izan da, eta gero batzutan laguntzeko ere, gerla denboran eman ezagun, inglesak eta olakoak, eta bertzalderat eskapatzeko, Gibraltarera ino heltzen ziren, eta handik berriz erresuman baturat itzultzeko, egia erran 10.000 gauza jakin ahal izan dut.